Pakito asko eman du historiak, bai, adibidez, txokolategilea. Beste Pakito ezagun bat, Ferrolen jaio zen hura. Españoles, habéis de perdonarme si rompo en la paz de vuestros Eta azkenik beste Pakito hau, Pakito gure laguna, Baiarakua. Izurdea, Pakito Izurdea, gaurko protagonista, Pakito Izurdea izango da, eta nola ez, Donosti, Azpeiti eta Tanborra. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Inigo ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, hementxe. Hiru Pakito aipatu izkian hileno, eta horiek protagonista gaurkoa, ez da? Hoi da. Zergatik da hori Pakito? Pakito Donostiko baian agertu zan izurde bat izan zan, eta gu maskota bezala... Maskota bezala hartu dezue, eta emateunez hilintzan, baina bizikan jarraitzeko, ez da? Hoi da, bihotzean eta parrandan ere. Eta parrandan ere. Bueno, lagunak, gaur nola ez, Tanborradan arira arituko gea, eta aldi berian ingo deu gozo bat oso tipikoa dana egun hortan, pantxineta. Adi lagunak, egun agarra datorreta. Bueno, lagunak, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gea. Bale, Inigo? Beitu, hemen ingo deuna da, krema pastelera prestatu. Hemen dagau esnia, dazkau arrautzak, erabiliko ditugula hiru gorringo eta arrautz oso bat, dagau azukria, vainilla baina, baitare harto irin txurilla eta armendola batzuk granuan. Zeingo deu, honekin krema prestatuko deu, arrautzak jarriko ditugu irin eta azukretan, esnia jarriko deu bainatxuekin infusionatzen, eta gero botako deu dena arrautzetara, dana berriro ontzira, eta gero iragatziko deu, eta lagako deu ontzi baten ostutzen. Beste alde batetik ingo deuna da sartaian, armendola hauek gorritu, kurruskari bezala utzi, eta krema pasteleran barruan sartuko deu, krema kurruskari pixkatu batzeko, bale? Eta horren ostian, dakato jaldre hozgailuan sartuta, zegatik hemen beruakin da, fokokin da, bigunduitea, eta gero ezin da lanikin. Ingo deuna da, hojaldre luzatu, borobiltxotan moztu, barruan krema jarri, beste txapela jarri, arrautza pixkatekin pintatu gainean, armendola batzuk bota, azukre hautza botako dio gainetikan koladore batekin fin, eta laberatu ingo deu. Eta geho, beste gabe, labetik ateatzean, lagunduko deu, hozgailuan ez, izozgailuan dazkaten bi gauzakin kasu hontan, dala, dazkat frambuesatxo batzuk, gela, eta hor dakau esnie gaina eta menta horriak, hori ingo deuna da dena birrindu, batidotxo batiteko, gure gaurko pantxinetai laguntzeko. Ados? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, azteko eta behin, zorionak, bai hiri, bai azpeitiar guztiei, eguna hundiak azue ganean, eta gainea hostiala. Betikua, ondo pasa, baina ez pasa, txintxo ibili. Bueno, beste gabe, hau esan da, nik krema martxan jarrikoet, eta zuri milorriateako izut, beitu, milorriateako izut, eta mostutzen da prestatzen jungo gea. Hemen txedakat, beti hotzian usten deuzatik bestela, berotzen hasten da, eta gero zaila da mostutzeko. Bale, lagako izut hemen, ingozuna da hemen plakatxo baten jartzen jungo zea, hemen bidazkat, eta batekin nahiko dakau. Nik usten dut, lau pusketa hola iten baituzu, inbiar desuna da tablatxo atea, pixkat luzatu, pusketa bat atea, bale? Mostu jo pusketa hori pixkat luzatu, eta hor jarriko ditugu, bale? Bale, emango izutena da arautxo bat mosteko, borobiltxoak ingo ditugulako, eta gero, emango izutena da ere bai, luzatzeko rodillotxo bat. Bale, hementxe, eta esan dakoa, erditi moztu, bestia papelan utzi, eta hementxe tabla gainean luzatu nahi bazu. Betu gozat ingo dugu. Tabla kendungo dugu, hobeto biltzeko, ez da? Zer utzi zaizu. Venga, tabla kenduko jau, eta hemen gainean ibiliko ez. Hau hementxe utziko dugu, gero jartzeko, eta ez peatzeko irin pixkat. Bale? Bale. Venga, hau esan da, lanian jarriko gea,
Eta kontatu igu, Donostia nahiko ondila da, eta bakoitzak zuen identitate propioa daka zuen, nungoa zehazki zuen nigo. Bai, gure danborra grosen ateatzen dan arren, ni intxaurrondokoa naiz. Vale, garbi gehiatu da dilla. Eta, hoi da. Eta hori, danborra da grosen ateratzera baki genuen, oso zentrikoa den leku bat delako, eta azkenean jendeantzako, hobeto eta hor jende gehiago dago. Estela zaitu inork ikusten. Ados, eta danborra da, grosen ateatzek. Guk normalen ezautzen deunak, ez genak Donostiarraz bide, hau elkartetatik ateratzen da. Elkarte bada Dolphin, edo zer da zehazki Dolphin. Oida, Donosti Dolphins kirol talde bat, da, saskibaloi talde bat, eta horren arira batzuk elkartu ginen, pare bat pertsona, eta danborrada bat ateratzera baki genuen. Bikain. Hau paperakin moztu barret? Ez, behituzak. Atera ingo ez? Bai, eman jok buelta bat. Hemen pusketa tekarri niko obradoretik, hau erosi alda, nahi bazu erosi. Hau, hemen dika moztu, horrelaxe. Eta pusketa, venga, moztu zakortikan, eta ingo deuna da gauza bat. Moztuko zu, aterako zu pusketatxo hori, eta nik hau ja, osgailuan sartuko, gero erabelin nahi badeu, ondo gelitzeko. Irin pixka bota azpin, eta listo. Eta gainen ere. Gainean ere, bai, pixkat, pasatu gabe. Eta gehiagin botatzen bai hau lehortzen juten da, eta hori etzaigo komeni. Vale. Bueno, noiz sortu zan? Ez dakit elkartia pentsatzen lehenotik etorreko zala, kirola elkartia? Nik uste 2005 inguruan, 2006 inguruan sortu zala, hor pakito ja desagertuta zegon, gure baiatik. Eta gero, hori ni jolasten hasi nintzen talde hortan, ekipo bateko taldea ginen, eta 2006an izan zen lehenengo tanborra da. Atea ginen lehenengo tanborra da. 2006an, orduan ez da elkarte salbat o tanborra da, batzu daude aspaldituak, ez da? Bai, oso gazteak, era. Zenbat talde daude danea? Talde, esatezu tanborra da? Bai. Gehiegi. Pila bat, ez da? Eta gerozta jende gehiokatea nahi du, baina asko, eunetik gora erraz. Eunetik gora erraz, eta zuena nahi dira, zenbat lagun ateatze zeate? Gu, hogei, 130 inguru geha, bai. Jendia bilatzen egon behar da, o jendia soberan dago? Lehenen urtean kostazitzen pixkat ateatzea. Bai. Eta jendeak ez duen gurekin apostu asko egiten, baina azkenek urte honetan, 30 pertsonako lista espera bat. Bai, Bai. Osa, jendia kanpun gelditzea, ez dago danontzeko lekua. Bai, ez dago, gaina limite bat jartzen du daletxeak, orduan ezin da beste. Beste la manifestazioa emango zeian, ez da? Hoi da. Ondo. Bueno, eta ze plan dako zuen? Nola azten da zuen eguna? Bakite talde normalen elkarten, zehose amaiketako, o ez dakita falla, o gaueko ordu bitan gan, eta gize urtan ateatzen zeaten zuen? Bai, goizian ateatzen gehan ez, afai gutxi. Gosaria justo. Vale, gosari potente pixkat bai, no? Ze jende asko gaurreko egunean parranda inda etortzen da, eta batzuk ez dira etortzen. Osa, jendia gozalduta etortzea. Bai. Oso gozalduta, vale. Eta maiketatik ordu terdi karte egoten geha groseko kaletan zehar jotzen, eta gero bai, danborradan bazkaia egiten degula. Vale. Ordanak, 130 martzekan poko jendea ere etortzen da, bazkarira, eta horri biltzen geha. Bazkaltzeko, ze dakazue bazkaltzeko, ze eukiko zu, ze menu eukitzen dezu egun hortan? Normalean sagarrotegi menua eukitzen dugu, baina urten kale indigu sagarrotegiak, eta urten catering antzeko moduko bat prestatu dugu, dana hori zutik, holako gozak. Informala pixkatola, baino probatzeko. Festa giroan jarraitzeko, ez da? Oida, bai. Ondo. Bueno, orduan, gaur gauen parranda, kontu zibili behartze, baten batek kalaiteu, batzuk reserva batzuk egoten dira prestatuta 30 marroietatik, baten batez bada iristen, edo? Azken momentuan ez da inor iristen, hobe. Jende gutxio zuzendu behar da. Baten ba gutxio, ez da? Bai. Vale. Baina, bueno, gaur parranda galanta orduan, ez da? Bai, ingo dugu, zeo zer ingo dugu. Ingo zu ezer, bai. Galanta ere, ze azkenan antolatzaiek hori dakagu beti ardura hori, ez? Bestek arduratu behar dezue, oza, zuek ez bazaudete arduratuta, hor konpon, erra gaitza, vale. Honekin nahiko? Bai, gehiagi ez da luzatuko, ingo zuna dagoen betu, beste betu bat emango jo borrela, hemen pixkat esperatzeko da botako jo. Eman joko hola ere beste bidaje txiki bat dana ondo berdintzeko, oso ondo, eta gero ja mosketak hasi iten, eta listo. Vale. Eta orduan, esan dezuna, bihar, goizetik hasiko zate, grosen ibiliko zate bueltaka, abesti aldetikan, kantu aldetikan, ze kanta eta ze abesti, hor, denak berdina abesten dezue, o talde bakoitzak bere abesti dazka, o nola kudeatzen da hori? Hori udaletxak kudeatzen du. San Sebastian egunean, gaueko 12-tik 12-tara,
kanta batzuk jo daitezke bakarrik, Sarriegin kantak. Vale. Eta gero badakit badagola lizentzia moduko bat, zure ereserkia, da klub edo elkarte bakoitzeko ereserkia joal izateko. Vale. Baina Sarriegin kantetatik ezin ze atera. Osea, hor ibili bertzea eta hortik ezin dezu atea, Hoi da, bai. Vale. Zenbat kanta abesten dituzue, o zenbat kanta jotzen dituzue egun hortan? Jo, ez dakit, oain buruz ez nizuk esango, baina 10 bat ola izango dira. 10 bat edo ola. Bai. Baten bat errepikatzen da, behin baino gehiotan? Bai, sakai ez deitzen dian kantak, hori, azean kalez-kale juten zeana, martxan joal izateko kanta berezi batzu daude, haudekau, eta holako kantak. Bikain, bueno, eta zuen kasuan, zuek dakasuena da, oidek, ingo dionaek, beitu, igual bai pixka gehiago lusatuko jau, pixka gehiago lusatu zak, zatikan lau pusketatea berretu gutxenez, bale? Bi oinarri eta bi txapela, bale? Aber lau batea zitugun, bale? Zuena, maskota delfina dek. Bai. Denek dakaen maskotaen bat? Ez. Gu, esate izut, gu klub berezi bat bezala sortu ginen, hau da, talde bakarreko klub bat, eta horren arira, esate izutan bezala, parranda ez egunez gustatzen, esan genuen, zegatik ez maskota bat sortu gure taldean entzat, ez? Eta hori, azkenan nola, Pakito eta ideia horrekin hasi ginen, maskota hori sortu genu. Eta normalean klubek ez dute izaten maskota fisikorik. Ez da normala. Onda, orduan zu esate espeziala, baina badago besten bat, ezagutzen dezu baten bakala maskota ikan? Bai, maskota bezala, adibidez zarautzen, zuk ezagutuko zu, hor marrazoa daude. Bai. Zarautzen marrazoa daude. Eta ez dakit fisikoki dakaten, bere maskota marrazoa da. Ala duk. Aberra goratzen da, nahi nion zautzeko atean nahi nion, eta lortu jat, zozein dut, bale ba. Horrengo pausa dan borra. Oidek. Bueno, hemen inberdetena da, dena bertan bota berrize, ondo bota bertara, eta guain vuelta, eta irekiten hasten danean, hau da momentu kritikoa, egon berdana gelditu gabe, bestela kurrumito kateatzen zaizki hemen, Oso ondo, guantxe oso ondo, ezin hobe, Inigo. Vale. Eta, Inigo, hor lehen aipatu ditugu abesti batzuk, eta udalak jarri berdizula nundik noakoa eta zerin, baina bai zuek kanta berezien bat noize baiz jode zuela, ez da? Bai, hoi da. Lehen gurten bideo moduko bat, gure klubarentzako bideo bat egiteko, aprobetxatu genu San Sebastian eguna, eta The Final Countdown kanta jo genuen. The Final Countdown talde guztien aurkezpenean abesten den kanta bada. Vale. Jokalariak aurkezten dianean. Vale, orduan izan zen puntualki, orduan, ez da? Bai, da, zer puntuala egin genuen, eta, jendeare gustatu zitzaion. Ona. Bueno, ze musua horrekin? Nik uste inditu dala. Oso ondo, ez da? Nik ebai krema inda sekaten ben. Indetena da ondo kanporatera dena, guain ingo deuna da ondo iragatzita bertan jarri, eta gero jarriko diouna da hemen, plastikotxo bat, azala izango balitz bezala, zeatik hanbadakizue, bexamela bat iten deunean, krema pastelera bat iten deunean, eta lehortzen, ostutzen uzten deunean, geho geruza lodi bat ateatzen zaiola, eta hori ez deunai ateatzia. Hor ningo deuna da, papeltxo bat jarri, azala izango balitz bezala, ostutzen juteko, hoiek prest dazkau gero gainen krema jarri eta barroa sartzeko, baina aurrena armendolak eta sigortu berta eskigu, eta jarraitu behar deu, hau dena, txukuntzen. Hemen, bi buelta mango eskillo, hauei, kolore hartzen hasi diala, usaiare bai, eta bingo deuna da, behitu, bi jarri horrela, eta gero beste bi txapelak izango dira. Beikuai, gehiegi ez arrotzeko gauza bat ingo dio, Behitu, hartzen du terne hor txito bat, eta hemen horrela ingo ditugu, pixka pintxatu, azpitikan gehiegi ez arrotzeko milorria, bale? Eta bitartian jungo geana da erreportaia ikustea, aizpeana, asko daki tamborra dataz, eta kontatuko izkigu, gauza gehiago, nundi datorren, eta goazen entzutea. Egunon, Joseba, aizpea leizaola naiz, eta badakizute nun gauden Donostian Sarriegiren plazan, eta gaurko egunez, San Sebastian bezperan, danborradari buruz hitz egingo dizuet.
danborradaren jatorriaren inguruan badaude halako teoria desberdinak, baina kontutan hartu beharra dagoen gauza importante bada, 1813an Donostia errezutela aliatuek, gerra napoleonikoetan, Espainiaren aginduz, eta hiria ez zutela berreraikitzen utzi. Eta hiriko jauntxoek erabaki zuten eraikitzea handik oso urte gutxira. 20 urte pasa ez zirela, agertzen dira danborradaren aipamena egiten duten lehen aipuak. Jendeak nabaritzen da bazuela halako bizigogo handi bat. Eta hortaz, lehenengo danborrada horiek oso informalak ziren. Jendea ez zegoen jantzita gaur egun ezagutzen dugun moduan, eta egiten zuten azan, nolabait ere, espazio publikoan festa giroa zabaldu. Oso kaotikoa zan, oso inauteri girokoa zan, jendea mozorrututa zegoen modu batera eta bestera, gizon eta emakumeek ere ibiltze omen ziren ere danborra jotzen, eta izaten ziren ere oso gauza espontaneoak. Eta gero, oso gauza informalizatetik, 1861an Sarriegi konposatu zuen San Sebastian martxa, eta ja horrek eman zion izate formal bat, eta gutxinaka, gaur egungo Aldezarrean, orduko Donostian sortu ziren elkarteek, osatu zituzten bakoitzak beraien danborra da, eta hasi ziren modu antolatu batean, hiriko kaleetan zehar pieza desberdinak jotzen. Raimundo Sarriegi, hemen ere atzean gizonaren omenez dagoen eskultura, konpositore eta musikagile donostiar bat izan zen, 19. mendekoa. Eta bera bereziki ezaguna da, eta donostiarrentzat kutxuna, danborradako San Sebastianetako martxa eta beste piezetako musika egin zuelako, eta baita ere kaldereroetakoa. Oso pertsona importantea da Donostiko festa, panorama, batez ere neguko festen egitarauak eta ulertzeko. Jantzi napoleonikoen kontua lotuta dago berriro ere gerra napoleonikoen auziari. Hain zuzen ere, 19. mende amaieran, 1881an, udalak eman zizkien gerra garaitik gordeta zituen benetako jantziak zenbait elkarteri, eta horiek hasi ziren jantzi horiekin desfilatzen. Danborra da, urtarrilaren 19an gauerditan hasten da formalki, plazan, bandera altxatzearekin, eta 24 orduz Donostiko kaleak danborrotxez betetzen dira. Hurrengo eguna, San Sebastian egunean, gauerdian bukatzen dan arte, ofizialki festa. Hainbat hamarkadatan gizonezkoak izan dira nagusi, 1980 arte. Hor mugarri bat gertatu zen, helduen danborradan bezala elkarteak erabaki zuten emakumezkoak urketari ateratzea, eta hor aurren danborradarekin gertamoduan ere aldaketa nabarmen bat izan zen. Gaur egun gutxiengoa dira soilik gizonezkoak ateratzen diren danborradak. Danborrada bakoitzak badu bere zeregina. Alde batetik daude danborrak, diranak nolabait ere ritmoa markatzen dutenak, eta ondotik datoz kupelak ritmo horri erantzunez. Zuzendari badago, eta gero askotan egoten da kupelen zuzendaria, eta zenbait danborradatan badaude bestelako figura batzuk, kantinera, katxeroak, labana edo tenedorearekin ibiltzen direnak, edo banderarekin ibiltzen direnak, ez? Gaur egun guztira, helduen danborrada kontutan hartzen baldin baditugu, 159 dira, oker ez baldin banago, eta gero ibiliko dira, aur danborradan ateratzen diren, 4.500 gora aur. Orduan, biztanleriaren parte handi bat dago buru belarri, orain momentu honetan dana prestatzen. Donostiarrontzat San Sebastian eguna eta bezpera oso egun seinalatuak dira, ikaragarri bizitzen dugu, eta, nire kasuan, ni 17 urtekin hasi nintzen ateratzen, danbor, beti izan naiz danbor, Arrano Beltza Euskal Tokia elkartearekin, Aldezarrean, eta ikaragarri gozatzen dudan egun bada. Hortaz, irrikitan nago, ordu gutxi falta dira festa hasteko. Bueno, Joseba, esan moduan, amaitzeko garaia da, nik presaka nabil, gauzak prestatu beharrean nabil, eta hurrengo batera arte. Aio!
Ona, izpea, ona, nola da hainbeste urtien da, laletxeek, zute baten ostian azizala hau dana, Bueno, gauza txardanak zoze hona ekartzen du eta ontan tanborra egarri zu, ez da? Hoi da. Bueno, horre hilduko jo. Bezarkada bat, eskerrik asko eta horre bat zuri entzutia. Gure lanian jarraituko dugu. Hementxe, atea ditugu, armendolaia, gorritu zeziula lapikuan. Hemen, inbiar deuna da, montaiain, pantxinetana, labian sartu alizateko. Hemen ningo zuna da, behitu, goiaratxo bat emango izut, eta ez diozu krema asko jarriko. Jarriko jozu goiara kada bat hemen erdin, hola? Vale. Tak? Eta gio labetik ateatzen deunian, irikitzeko lagako dio hor nola krematu ingo eta xamuroko, eta hor, momentik eta gehiago sartuko jo bigarrengo aldian krema, baina ordun jabai almendrorekin naztuta, bale? Bale. Ordun, ingo zuna da, hartu arrautzatxua, bertan irabiatu, emango izu sardezka bat ere bai. Gio, emango izutena da, hementxe, protxita bat. Ingozuna da, arrautza eman pixkat izkinean, gero erdin krema jarri, txapela jarri, eta txapelan gainean, ingozuna da, berriro arrautza eman, armendrolak xerratuta bota, ondo peatu denak, eta gainetik, gero emango izutemen koladoretxe txiki hau, hemen txeutziko etela ja, botako deo azukria, eta pixka botako deo gainetikan, gio labian karamelizatzeko, bale? Venga, oire kontu, eta nik hemen gero, ingo deun edari horren gainen garrapinatu batzuk iteko, martxan jarriko eta azukria, beste armendola hauekin. Eta hau esan da, kontatu berdiak ebai, zenbat urte uan danborra jotzen. Uan esan dek, 6-7 urte zenbat zuazte dolfinekin. Bai, 2016-tik, 2024. Vale. Eta horiek izan dira zure lehendabiziko irterak danborrakin, egun horretan edo... Ez. Gainea danborra sortzeko ideia txikitati dator. Azkenean, hemengo ikastolak, elkarteak... Esan duen bezala, ja, 4.000 ume ateatzen dira, danborra gotzen, ez da? Ba, gaztetan ibiltako bat nintzen. Vale, gaztetan ordu nibili zinen, nundikan ibiltzen zinen gaztetan? Gaztetan, bakarrikan, umeen danborradak zirkuito itxi badauka, hemen udaletxetik ateatzen dana, eta buelta guztia ematen du Okendo plaza arte, eta hor ibiltzen zea. Eta ze ikastolakin ateatze zinen, nun ikasi zen duen? Bueno, nik ikasi ez eskola joan behintzat. Bai, hoi da. Nik itxarrondik ikasten ikasten nun, baina oso kristauen naizen arren, bueno, naiz kristauen egia zen. Katekesi zintxaurrondorekin atea nintzen. Bai, Vale. Bai. Eta beraiekin atea nahi, eta nire kuadriako asko, eta horra ateatzen ginen. Zenbat urte arte atea zinen hor, zenbat urte ontzinen atea gabe dolfina hasi arte? Jo, hor nik uste, haundiegia nintzen arte, eta ja destakatzen hasi nintzen, esan ziat, venga, alde mendik. Alde mendik, eta segi zakskigolo jain jolaztea. Hoi da. Eta gero, hor kresalan atea nintzen gero ere, urte batzuta. Hemen txego jandaka, bale? Eta gero Dolphins. Dolphinsen sortu genunean, ja beste danborradak utzi nitun, eta horra zinintzen. Vale, zu Dolphinen danetatik pasasea, edo zein da zure eginkizuna bertan? Bueno, ni sortu genunean, hori zuzendari bezala zinintzen, baina, bueno, lan hori ja delegatu dut, eta bain barril bat gehiago nahi, hola antolakuntzan eta erretxago izaten da. Ez hain ibilberain buru belarri besten gauzekin, eta... Eta adibidez, zuzendarin lana, ematezun polita zela eta gero ez tekain polita, gogorra da, zaila da, gozo adion berdek, edo zergatikan pasatu zea barrilea? Zaila da, bueno, zaila. Oso pendiente gomartzea, kantako ondo ikasi behar dituzu, eta... Baina hori zuentzako hori odolian dakazu, ez da? Bai, ez pentsa. Gero horren beste jende zuzendu behar dezunean... Bai, txitxarek eta ez dituk tripan eta ez tek berdina, no? Bai, gaina hori pendiente goten zea, hori filatik eskapatu da, bestia botila eskuan daka, eta azkenan sargento lanak ere itituz. Ados. Eta zanua nien ditxo hemen festetan sargento lanak iten ibiltzeko, ez da? Hoi da. Vale. Eta antolamenduan iten dezula lan adibes, zer da antolatu berdezuena, zelan dazkazue hori aurrera mateko? Bueno, azkenean inbardia zerrendak, lehen urtean parte hartu zutenak aurten ere parte hartu behar dute, material berria, olako historia, desente inbardira. Azkenean ez da bakari jun eta txarangarekin hitz egin, udaletxarekin hartu emanak. Gero hemen gaina abendutikan eta ja entzuten dia nola zaudeten ensaiatzen, baster guztitekan, daleko guztitekan. Nola kudeatzen dituzu ensaio horiek eta hori dana?
gu normalean urtarrilean hasten gera, pixka berandu. Vale. Eta normalean umeak eta lehenago hasten dira, ze gabonetako paroi hori ukitze dute, eta orduan ezin duten saiatu ikastoletan. Orduan gu pixka beranduago, heldua pixka beranduago. Bikain. Baina- Eta zesan, bota. Ez. Eta adibidez, historio hori edanak, barrilak, trajiak, danborrak, pakito, nunga elitzia, zenen kudeatzitu gauza hoianak, zenen gordetzitu hori edanak. Oain arte nere garajean gorde izan dira. Zure garajian? Ai, ama, ze hona. Baina azkeneko 2 urtetan... Hori ere bai delegau dezu. Bai. Eskerrak, eskerrak. Kotxia kanpuan da historika gara. Hola, bai. Ia izan pista, Vale. Eta honekin... Horrekin inberdezuna da, bai, pixka eta arrautza eman bastarrian. Oso ondo. Hori hauek jarri eta pixka peatuko deu, eta gero arrautza emango jozu goian ebai, armendola jarri, azukre hautza, eta laberatu ingoitugu. Oso ondo. Ordun bakoitza guain beri eramateu etxea? Hoi da, bai. Vale. Gu beti baditugu baten bat, hola, azkeneko momenturako edo gordeta, baina orain bakoitza beria ematen du. Ados. Eta balda, bueno, esaten desuna, norbete kalein behar du, aurten izin badu azaldu, orduan igual horrengo ensaio eta etorri, eta bestiai pasa, edo errelebuak nola iten dituzue. Hola, abenduan hasi ginen lista, edo inskripzioa iriki genuen, eta lehen urtekoa konfirmatzen badigute ateako diala, aurrera, eta bestela, beraien atzetik ibiltzen gara, kupela, danborrak, eta Dan harrapatu gauza horiek harrapatzeko, hoi da. Bueno, ikusi aldek hemen, karameluan sartuta, haude movimentu kritiko bat, vuelta eman bertzaiola, guain, solte gehatu zaizkit, baina guain ez diak karamelizatu kanpotikan. Orduan guain egon bernai vuelta, dena ondo karamelizatu arte. Txirrek itxarraka. Bueno, pantxineta ze nahikoak ite alditu zuzuk, indakoa ze asko, ez da? Bai, etxentetan inditut, bai. Hemen, gaina San Sebastian egune dako postre nahiko tipikoa denez. Gaur gutxi indila usuen kuadria guztientzako, ez da? Bai, birekin. Gutzako eta justu. Bueno, eta pantxineta horiek, nun itezen ditun da zenbat jendentzako, eta... Jo, ni, lankide bat eukin nuen, berak, elkartetan eta bazkaiak da prestatzen zituna, eta berarekin, postre izarra, entre comillas, pantxineta zan, eta 100 pertsona, 50, egunan arabera, horren beste jendentzako pantxinatik egin dut. Osea, itezen duten, eramateko elkarteta, Bai, hori da, eta elkartean bertan sukaldatzen genuen, pantxineta. Osea, eraman gordinik anola, adibidez, eta gero bertan ja laberatu, eta... Bai. Inberri jatea, ona. Bai. Egia esan, ze gauza simple, lenoko eta eharra dan pantxineta, Bai. Poste gutxi daude guain berriak, hori baina hobia dianak, Igual ez da bat. Laletxe da, egia esan betiko gauzak eta mantentzen dianak, zergatik mantentzen dira, ez da? Arrautza gainean jarri diot? Bai, eman, bildurri gabe arrautza, almendrolak peatu xerratutakuak, eta gero azukre pixka gota eta labian sartuko du. Etzaik behitu, 160 graduta dakat labia. Pantxineta, askok, sartzen dute berogi, nire ustetan, Nire ustetan, geho bakoitza bakizu xerra bezala eta solomillo bezala bakoitza bere puntua daka. Baina nahi gustatzen zain milorriak dakaten gauzak sartzia 160 165, 160 gehienez, zeatikan milorriak barruan join behar dulako. Bestela zeitetak geruzain eta barruak gordina gerdiltzea. Claro. Bueno, hau, ikusi zuia jaizeit itxura hartzen, Txerrek itxarraka. Kolore polita. Bueno, txerrek itxarraka, oitek, eta pakito barruan. Zein di joa pakito barruan? Urtero berdina jute alda, hori ere aldatzen jute da. Urtero berdina junda, azkeneko, tamborra sortu zenetik. Baina, aurten kale indigu. Bai, Eta da, gauza asko. Eta, agian, proposamena zuri luzatu behar nizun. Bai? Eiak berotu, ni zeiton berotzen hauke. Eta gaur gabeako etzeka planik. Bueno, gaur gabeako ez baino bihar goizi handek historia, no? Hoi da. Zeurtan esan dek leno, bastante goiz esan dek, Amaiketan. Bueno, sieste indata dana. Bueno, vale. Bueno, a ver, bihar pakito barruan joaz. Ez dizut ez etzek esango, guendik. A ver, saioa bukatu. Noiz dakat beranduen ez abisatzeko ordua? Azaltzeakin nahiko. Azaltzeakin nahiko, vale. Bueno, behitu zazu hemen garrapinatuak inditugunak, Rast. Venga, eharrak atea zezio hauek bai. Venga, abarko geu. Bikain, ezin hobe atea zaigu. Ta gero hemen, jendia esatu, eta karamelokin hemen zer liada hau dana pegatuta eta letxiak. Hau, errexena garbitzeko, behitu, beruakin ja, rastea.
Orduan, iten diotena da, urez bete ia goraino, karamelo markak eta geratu dian arte, eta iten dutena da, zutan jarri bueltan, eta irekin bat eman. Eta irekin bat emateunian, karamelo danak askatzen dira, eta gero etzea ibili bero raka ematen. Bueno, garrapinatuak, listo. Hauek ere, eundoko azukria falta zaigu, vale? Betu jarri zaki gainean, ni botako jatorrela pixkatxo bat. Eta hoi de pixka bota tikitikitan ikutu txiki badanian, hoi karamelizatzeko, perfecto, bestia ere bai. Venga. Eta ezin hobe, milorria o pantxineta listo dakau. Haure garrapinatua listo, hauela baiatuko ditugu, eta listo, baina bitartien ningo deuna da, erreportai bat ikustea jongo ditu, bale? Ikusiko, origen deitzen da, eta frutu lehorrak eta gauza desente aska bere lekuan, Donostin dago zehazki, guazen beha ezautzea, hauela baiatzen dian bitartian. Eguerdien Joseba, Araitz naiz, eta gaur Donostin gaude, Antigoko auzoan, eta, bueno, nire denda origen ezagutzera eramango zaitut, bai? Venga, aurrera. Origen 2017 urtean zabaldu genuen, eta hemen eskaintzen diguna da, dia elikadura ekologikoak eta naturalak printzipioz. Gure berezitasuna da granelera saltzen degula, plastikori gabe, eta bezeroak etortzen dira eta behar duten kantitatea hartu, eta listo. Origenen nahi duguna da bezeroak erosketa jasangarria, jakituna eta arduratsua izatea. Izan ere, honen harira, esan behar dizuet lehen urtean, Donostiako saltoki jasangarriaren saria irabazi genuela. Denda antolatuta dakagu familia balira bezala, bai? Orduan alde batetik adibidez dazkagu arrozak, bestetikan pastak, zerealak, espeziak, fruitu lehorrak bestetikan, gero dauzkagu infusio pila bat, kafiak ere bai, eta gure produktuen jatorriari dagokionez, saiatzen geana da produktu bakoitza bere jatorritikan ekartzen. Eta orain, denda erakutsi ondoren, aurkeztuko dizkizuet, hemen dauzkagun produktu oso bereziak, frutu lehorrak eta fruta deshidratatuak. Gure frutu lehorrak, granelean saltzen ditugu eta barietate pila bat dazkagu. Orduan, adibidez, ikusi ditzazkegu hemen pistatxuak, urrak, anakardoak, eta beste batzuk hain ezagunak ez direnak, adibidez, macadamia edo kokito de Brasil deitzen deguna hemen, intxaur pekana, eta almendraren kasuan adibidez, barietate pila bat dauzkagu. Azalarekin, tostatuak, gordinak, laminatuak, moztutak, hemen erakutsiko dizkizuet gure frutu lehor berexienak. Adibidez, dazkagu anakardoak gaztakin, edo baratxuri beltzarekin, eta gero hemen aurrerago dazkagu kakagoetea pikanteakin, edo gizante kon wasabi. Orain gure fruta deshidratatuak aurkeztuko dizkizuet, orokorrian ekologikoak dira, eta guk daukagun berezitasun bat da gehienak azukreri gabekoa diala. Adibidez, dazkagu aranak, abiak, pikuak, datilak, fruta deshidratatuen kasuan era askotan sukalatu daitezke, baina gehien bat esnak bezala erabiltzen dira. Bueno, Joseba, espero dut gure aurkezpena gustatu izana, eta hori, hemen gaudela Antiguon, hori jendendan, zure zain, bale? Venga, agur! Hau paraitz, ze leku txukuna, eta gila esan granelea daudenean gauzak nahi asko gustatzen, ez da inbeste plastiko ikusten, ez da inbeste histori ikusten, da gaina nahi desuna amatezu etxea, eta honena bakoitza bere zorrokin jun, bertan bete, eta raka, ez da? Bueno, mila esker, egia esan leku oso txukuna, eta jarraitu hola, gudan noi elikatzen. Besarka da hondi bat. Hemen indeuna da, labetik ateitugu, ordu erdi ondia, bakizue telebista magia dauten dala, eta ordu erdi egon da gero, hemen txedazkau prest, ingoitut iriki, krema nastuko dut armendolet tostatuekin, eta geho jarriko jot, eta azkenengo beroaldia emango jau epelateatzeko platera maigainia, bale? Venga, ni horrekin jungo naiz, eta zuk ingo esuna da, martxan jarri, esan dizueten freskagarri hori. Hemen dazkat mugurdiak izostuta,
Vale, goiara bat emango izuz, pixkat pegatu intzaizio, baina bueno, hau ere, hau bai solte daude, eta hori ateatzeko hartu goiara pare bat, jun bertara botatzen, eta gero ingozuna da, behitu, hemendikan, gorte goitu bi puntxa politenak horrela, adibidez hause, holako bat, eta beste bat, edalontzian jartzeko txukun. Vale. Eta beste ostoekin, ingo deuna da ostokatea, perexi izango balitzu bezala pikatu, eta behin, indalakaunian batidua ja dana birrinduta, ingo deuna da, menta bota pusketetan, pixkan astu pusketatzu batu topatzeko bertan, bale? Sondo. Venga, hoi zure kontu, eta ni honekin hasiko naiz. Primeran. Venga ba, ekin. Bueno, zein da momentu unkigarriena zuentzako? Bueno, iretzako kasu hontan. Bueno. Hor bakoitza beri eukikoik, ez dakit etxea junda zapatilak entzeko ez txarra izango momentua, Segurazki hoberena. Hoberenatako bat, bai. Bai, nik uste, txikitan bat izango zen, baina gaur egun, zure danborra parte hartzen duten pertsona, lagun, guztiak, ondo pasatzen ari diala ikustea da, nik uste. Eta zu beraiekin ondo pasatzen ari ziala. Nik uste hori dala, momenturi, unkigarriena. Vale, momentu oro, bikain zaudete, baino, zakit, brom, aurreneko danborra da, o bukatzen da nian, o plaza irizte zeaten nian, o egongoeko momentu bat bestia baino unkigarriagoak, ez da? Baina esatezula, egia da, gu danborra da hasten dugu kursalean itxasoari begira. Ados. Eta nik uste hori dala oso leku idilikoa, leku polita, eta hori izango nuke izango dala, agian momenturi unkigarriena. Ona, egia esan ni bezalako surfero batean surfa italde zuzuk. Bai? Bai, Baina hor, arginanon parean hor, hoi izan gure gelditzeko lekua. Bai, Bai, askotan. Ona. Orduan geho croissanen bat eta hola jango, ez da, tortilla pintxo bat hola teatza izenianan, Bai. Eta bazkaldu. Eta bazkaldu eta dana, bale, ogitarteko bat eta dana. Ona. Eta, Inigo, bueno, surfalde bate hau txita hango amaiketakoak. Jarraitzen dezu Saskibaloian dolfinen jolasten? Ez, utzi nun. Utzi zendun? Bai, lesio batengatik utzi nun, eta, bueno, taldeak jarraitzen duen arren, nik ez dut Ik ez te jarraitzen ja. jarraitzen, hori da. Vale, taldia jarraitzen du orduan. Zenbat maila daude, o nundik... Gure taldea sortu zen talde bakar batekin, eta hola jarraitu izan du, emakumeen talde bat eduki genuen, Bai. Nire uste eta urten ja ez dutela jolasten. Ja. Orduan talde bakarrik handa, Bai, hori da. Eta Vale. maila guztietan ibili gera. Maila guztietan. Bai. Eta baina zu jarraitzen dezu noiz benka Saskibaloian pixka bat jolasten, edo Bai, ja... noizean behin zaguesen edo hor ateatzen gera. Zapatillak atea Eta venga. eta jolastean. Bueno, hau ez da denbora asko egon behar guain labian, O milorri egin dadakao, krema egin dadao, inbierdana krema berotu, pare bat minutuan, nahiko izango. Eta ez diure bai, egurra gehiagi emango, nahi du krema barroaino berotzia, eta ez den hau, ez du nahi milorria gehiagi lehortzia o erretzia. Orduan, 2 minutuan, listo eukiko dugu hau. Vale, haure martxa dakamu, eman da. Eta ben Oso izotza ondo. bota berdia. Hor izotza bota, nik hau eta hemendik kenduko izut. Hau listo, hau ere bai. Hau gio gainetik botatzeko erabiliko pixkat. Eta honi jarriko jo papela, eta jartuko etena da frigorifikoan. Zer gauza hona almendra kremakin. Hola, segaratuko nintzen hola, jaten. Oi, arra. Eharra. Pekatu, eharra. Ai, ama. Bueno, eta danek ez teke izango tanborra da, eta Saskibaloia eta ez dakit. Gustatuko zaizu zuri, esan dezu sukaldatzi asko gustatzen zaizula, zein dia zure errezeta erreginak? Esango nukete errezeta erregina pistoa dela. Oh, Bai. ze gauza ona. Danakin nazteko aukera dagoen plater bada. Eta Danakin balillo gaina, pisto ehar bat, oide, arroz txuri batekin, arrotza pregituakin, pastakin, eoserrekin, ez da? Bai. Zase barazki botatizkiozu, danetik ane bai? Bai, bueno, kalabazina, berenjena, piperrak, gorrilla berdea, tomatea, eta nik uste horiek botatzeizkia, tipula pixkat ere bai. Zenentzako prestatzen de pisto hori, o noiz prestatzen dego, zenekin bizia iz, edo nola kudeatzen dego hori? Ba, normalean nere bikotea eta niretzat. Bilontzako. Bai, eta batzutan txakurren bat ola, 3 txakurrazkagu, hor agertzen danean ere, zeo zer erortzen zaie. Hori, orduan beti agertuko dituk. Zeo zer ditzen bazaie Bai. beti agertuko dituk, Oie, gabi jaituk eta... Bueno, hau minutziko deu. Beste eosetako erabiliko deu. Vale. Txakurrak orduan vegetariano askak, pisto emate ziotek,
Ez, txakurrak aragia ikusten duten bakoitzean. Orduan, guendik eta beru hogartituk, ez da? Bai, ez. Vale, hori listo, haure listo, kentuko izutago hemendikan. Eta ingo deuna da birringailua ja bere, lekun jarri, eta eurra emango jo honi. Izotza nahiko. Ni uste baietz, bai, gaina nolare bai, izotz gailutik atea ditugun mugurdiak, horrek ere bai emango jo izotz puntua, hola. Sartuko deuna da barroa, egurra eman, lagundu pizkat auberak ajuteko. Venga. Bueno, así zaigu harrapatzen hau, así da. Venga, ezin hobe. Bueno, eta ez dakit ja, ni irikitan nitxok, erakusten baiak hemen, netzekit, pasoen bat edo zeo, ni bakarri segit, ran, bom, eta hor gelditu nituan. Garrantzitsuena, vale. Ez dakit jat, ze, barrilla garriko ja, o zeo ze garriko dugu, ze? Bai, jarri zenez, tamborra o barrilla? Berdin zait, barrilla igual. Barrilla. Balda kasoka eta guzti. Ez da kasoka. Ba, orduan, bueno, maikainen jarriko dugu. Ez, tamborra, engantzea. Tamborra, engantxe eta guzti. Caña hemen. Claro. Sukaldari nahi. Bueno, hauek hau marka ahi. Sorry. Eta, zein berdiat, a ver. Sukaldatzeko makil bat, goiara bat. Sukaldatzeko makil bat berdezu, hartu. Mira, honekin, origina dago. Hori, launak. Bueno, saiatzen hasiko gara, mena gauza tingo dugu. Hau, nola ja, bi hueltak adabilen. Listo dakau. Eta hau eserretzeko, labia hola utziko dugu irikita. Dana puntuan, guain bai. Pom, a ver, bota. Perdón, nik olaitean, berak aitean eskuekin, zuk joi marrezu. Ik berak aitekoan, nik ebai bera. Hoi da. Bilakin batea? Biakin batera, bai. Eskua suelto eraman berdek, ez da, pom. Ez, bat ola heldu. Bat fuerte. Eta bestia hola, bi behatzekin. Eta bi behatzekin? Alderantziz, eskua alderantziz. Hola. Hoi da, perfecto. Vale. Inkomoda, baina hola. Ez, hoitutzen jugunok. Orduan. Hola. Eta Sebastian, badakizu. Sebastian bat bada zeruan. Donosti bat bakarra munduan. Horra, el liao, berriro, venga, ontan ningo ya. Pasen, así, venga. Sebastian bat bada zeruan. Donosti bat bakarra munduan. Tron. Hoi da. Eura da santua, ta hau da herria, ordan zer dan gure Donostia. Tron. Bueno, nahikoa, platera da tinbiarreu, eta gero jarriko janik. Dolfin, galditu nauk, azaldu bihar naizela amaiketan area prestatuta, Ona, Donostiarra sentitu nauk, guantxe, ona. Haude gauza soia. Bueno, inbiar deuna da, hau, bertatik atea, platera natu, eta pizka gehiago ensaiatu. Bikin ez da nahiko izan, Bikin ez da nahiko izan. Beitu, guain bai berotu zaigula, dakau bero, kusiko zuez, pantxin eta txikinja, baino goxuen deun, Bani joa. Ingo dutuguna da, txapeltxua jarri. Txapela jarrita azkaunian, ingo detena da, beitu, Hemendikan, alde dutena da, horrela hartu pixkat, eta erdian botako jo. Erdian bakarrikan. Horrela Vale, eta hemen ere bai. Hola, ikutu txiki bat. Vale. Inbiar deuna da, hori bi edalontzitara pasa. Ema jauk beste golpe bat, aber biuntze zaigun pixkat. Oso ondo. Bete bi hauek, eta bi mentatxua jarri, bale? Eta hau bota berdegu, Eta hau bota berdegu, bai. Aber. Oide garrazoia. Bota jok, eta nabek eman jok txiki bat ola. Jazta. Perfecto. Nik enduko izut hau, garbitzea botako eta hau. Vale. Listo. Eta bani joa plateran bila. Bi horiek bete, bi horiek inberdiuna dare bai, zea jarri gainean, gero. Betu, jarriko ditugu bilak. Bitu lagantxoakin, horrela, Joi, bero hau gola epelian, ze gauza hona. Ai, ama, earra indi gorko bai. Bat, alde bateaka, bestiaka, eta hemen inberdeuna da, betu, garrapina dieto batu bota gainean, guain mentatxua, eta venga, hemen bai bota batuko batzuk.
horrela xeragonak. Bueno, mila esker, horre otegatikan, gaur gabian badakizue, gaina gaur ostirala, egun handila, ondo pasa, eta betikoa ez pasa, eta zuei, goxatu arazi, ordu erdi bat berdiat, jakiteko jungo naukeno ez, bakik, etxea inbertzio nateleria horren adei bat, eta gauza pare bat kudeatu, eta alditen neurrian bertan egun nago, bale? Mila esker, eta zuei horre horretatik, agur laguna. Aio.